Goizerokoaren lehenengo orduan jarraitzen dugu eta aurkezpenean esan bezala sustatuko lagunak prest ditugu. Ostegunero bezalaxe. Euskara eta teknologia uztartzen dituzten albisteak partekatzen dituzte sustatu.eusen. Horietako batzuk aukeratu eta hementxe kontatzen ditugu irrati bidez, entzungai eta Twitch bidez ikusgai. Luistxo Fernandez, egunon. Egunon, Zer moduz? pues ondo. Ondo? Fresko, gaur? Bai, joan den astean ezin izan genuen Twitchetik Hori da. egin, zirkunstantziengatik, baina gaur hemen gaude eta igoko dugu Bai. gero YouTubera gure jarduna. Oso ondo. Bueno, eta gaurkoan pare bat albiste aukeratu ditugu, Luistxo? Bai, bueno, hasiko gara tarteka ematen dugun matraka Bai. horietako batekin, eta naiz ari adimen artifizialaz. Bueno, hori hurrengo matraka hori. Hori bai, baita. Baina bestea da software librearen aldeko Mhm. aldarria. Bai. Albiste batzuk gertatu dira, eta bata bestearen ostean, ekainean, ikusi nituen, eta hortik, eta bueno, aroniz referentziak apuntatzen, Vale. adibidez, Danimarkan, Mhm. esango dut zeinek Danimarkan, ministerio batek. Digitalizazioko ministerioak erabaki du, Vale. printzipioz, bere sistemetan software librera pasatzea. Ados. Eta gero, orain erdiek egingo dute. Mhm. Langileen erdia ikusteko. A ber, nola doan Nola kontua. funtzionatzen duen, eta nola. Udazkenean egingo dute guztiak, eta gero asmoa da herri administrazio guztietara zabaltzea Vale. agindua, edo, bueno, agindua Mhm. baino, metodoa esan dezagun, Vale. aldatu zaitezte software librera. Eta baita ere, 2 urteko transizio baten ondoren, Alemaniako estatu edo lander hoietako batean, aber izena Bai. harrapatzen dudan. Liongo. Ez, Ez, hori da, Frantzian. Liongo udala da beste bat, Frantziako Bai. bigarren hirikoa, horrek ere erabaki du, eta Schleswig-Holstein Hori da. estatu, hau da, Danimarkakin mugan, igual elkar Mhm. kutsatu dute, Mhm. eta hor ere erabaki dute. Eta, bueno, eta Liongo udala, esan dudan bezala. Vale. Eta batez ere bi neurritan. Gero ardura batzuk daude eta izen propio batzuk desberdinak hemen hau erabiliko dugu beste irakurri dituan hiru albiste hauetan, baina funtsean batez ere Windows aldatzea, Vale. eta Windows aldatzen da Linux sistema eragile libre batekin, eta hor, bueno, euskeraz erabiltzeko modu erraxamar bat erabiltzen jarruntatzeko Vale. Ubuntu da. Mhm. Baten batek uste dut Ubuntu aipatzen duela, baina, bueno, beste batzutan Linux aipatzen da besterik gabe, sistema eragile bezala. Eta baita ere ofimatika kentzea. Vale. Microsoften ofimatika kentzea. Dala, Office paketea edo Bai. Office 360 dena gaur egunean, sarean dela edo ordenagailuetan dauden programetan dela, Mhm. Word, Excel, PowerPoint PowerPoint. eta kuadrilla, Mhm. 3 susmagarriak, 3 mosketariak. Ezabatzea, eta, bueno, Liongo udalean OnlyOffice izeneko tresna batekin egingo ome dute, Mhm. baina beste bi kasuetan aipatzen dana da LibreOffice. LibreOffice da Vale. nik hemen nire ordenagailuan hemen daukatena. Eta Ubuntu D'accord. ere bai, ez dakit zuk zer daukazuen hau egiteko. Windows. Windows. Eta Microsoft Office. Microsoft. Eta da Datorren astean enator, aldatuko zen arte. Bueno, esango dut, baina pixkat, bueno, motiboa, ekonomikoak eta hola ere Mhm. bai, eta beste bat da, bueno, segurtasunaren eta mundu egoera honekin eta Vale. zerikusia dukana, eta da, estatu batuekiko dependentzia, eta estatu Mhm. batuetan kokatuta dauden erraldoi horiekiko dependentzia murrizten joatea, Vale. Microsoftekin kasu honetan. Claro. Eta pixkat, igual aurrera landuko dugu beste artikulu batean, ikusi dut referentzia batzuk, hau lotuta egon daitekela Windows 10 sistema eragilearen Ah, vale. iraungitzearekin. Ez dakit Mhm. hori daukazuen zuek, edo pasatu zareten Ez. urrengora. Ez. 10 ez genuen eduki. Ez zenuten eduki, eta 11 pasatu zarete Bai. Bai, zuzenean. bai. Bueno, Eta batzuk atzerago daude. Bueno, kontua da, 10 artekoa Bai, bai da. Mhm. amaitzen da
urria, hau horrendik idatzi gabe daukat, urriaren 14an. Ah, vale. Mhm. Ez dago, momentu horretatik aurrera, ez dago berritzerik, ez dago soporte ofizialik esaten dana. Ez Vale. garantiarik eta ez da bertsio berritzerik ere. Egun Mhm. horretatik aurrera, zuenak 11ak funtzionatuko du. Bai. Eta gertatzen dana da, hau behar teknologiko bat ez da, Windows 10ak ere funtzionatu zezakeen, baina Microsofti interesatzen zaio moztea eta Windows 11ak saltzea, Claro. eta Mhm. hori beste zama gehigarri batzuekin dago. Gero eta integratuago dago beren lainoan, Vale. eh, adimen artifiziala eta zure jarduera guztia kontrolatzeko tresna gehiago dira, monitorizazio etengabe bat dago Mhm. Windows 11 sistemaren gainean zentral horretatik, orduan Vale. daude morrontza extra batzuk, ez direna komeni, hori erabaki dute administrazio horiek. Eta, bueno, pues, orduan, orain da momentua. Bai. Orain Hori ba da. momentua. Windows 11 aldatu zaretenak, bueno, Gurutzin Zorterik Santuaren onena. zeinua egiten dizuet, eta ondo segi. Egunen baten igual estropeatuko zaigu gure zuzeneko hau, zuen errua izango da, eta Microsoftena, Seguro, seguro. bla, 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 bla. Bueno, ok, esan nahi dudana da, Bai. 11 pasatu ez dianak, aukera badaukatela, bueno, Beste, sistema bai, batzutara sistema igarotzeko, hori da. administrazio horiek egin dute, ez da kentzen dut kamiseta horia eta jazten dut kamiseta berdea, ez da hain erreza, Claro, bai. baina, bueno, pues laguntza pixkatekin, individualki edo erakundeetan, erakunde handi baten erabaki politikoak eta Claro. aurrekontukoak behar dira. Mhm. Gastu bat egiten duzu, baina gero lizentziaren morrontza horretatik libratzen zara, ze lizentzia pirate pagatu gabe dabiltzanak ere, bakero eta zaila badaukate, sarean Mhm. kontaktatzen dira hauekin, eta arriskutsua ere bada, segurtasun aldetik, eta, Claro. bueno, komeni ere ez da. Orduan, ba horixe. Hau da. Danimarkan, Alemanian, Liongo udalean, ari badira zerbait egiten orain, urriaren 14 baino lehenago, zerbait egatik da, eta Izango. mezua hor uzten dugu. Mhm. Oso ondo. Bueno, ba, albiste osoa ere eta linkak eta hori guztia, ba, zuen albiste Bai, horretan. eta esan duan bezala, extra batekin. Urriaren 14ko Vale. iraungitze data honenak uste dute lanketa pixka behar duela, eta horrengo asteetan edaterako dugu. Oso ondo. Hurbiltzen dala, segurazki. Bai. Hori. Bueno, eta bagoaz beste albiste bat aipatzera, eta adimen artifiziala aipatuko dugu. Bai, hori da, gure matraka nagusia, azken aldi Bai. honetan. Bueno, protestako artikulu horietako bat Vale. irakurri genuen, Mhm. sarri dira, fama txarra du admin artifizialak, oro Bueno, har. titular sensazionalista horietako bat ere badago, tartean, ez? El Eh, gran robo del siglo Hori da, ere. espainolezko artikuloa zer da hau, gran logo del siglo eta kontua Bueno, da, zer da, nun bai, kokatzen gara, beste. kontua da, aipatzen zituela, ez atzerriko izen horiek, OpenAI eta ChatGPT Mhm. eta DeepSeek Bai. txinatarrak eta metak egin zuena, azala Library Genesis izeneko liburutegi digital oso bat pirateatu, eta, bueno, Mhm. baizik eta Espainiako estatuko bi erakunde aipatzen zituen, bata da Barcelona Supercomputer Center izenekoa, dela Vale. konputazio zentro bat diru publikoz eta mantentzen dana, Mhm. eta hoiek ari dirala, beste asko bezala, adimen artifizialeko korpusak sortzen, edo hizkuntza eredu handiak biltzen, eta horretarako kopiatu dutela, Espainian dagoen beste baliabide kurioso bat, eta dela Dialnet. Vale. Dialnet da Errioxako eh, unibertsitatearen zerbitzu bat, Mhm. eta da, bueno, atzo albistea bota genuen, eta Mastonen batek ere entzun digu, da, munduko sortzi marabiletako bat. Bueno, Zerbitzu bat zergatik, eso. Bai. oso ondo dabilena, Espainiako eta mundu hispanoko esan dezagun, Vale. edadura hori ere ba omen du, eh, eh, dokumentazio zientifikorako. Aha. Vale. Eh, Orduan, hainbeste testu eta hain erraz aurkitzen dira, eta hain ondo antolatuta dago,
non hori ari omen dira kopiatzen beste elikatzeko. Orduan, gertatzen dena da dialnetek testua jartzen dizkizu Bai, eskuragarri eta erabili nizarrak ikerketan, bai. Wikipediako dokumentazio Artikulu, bai. mordo bat, esteka Mhm, mordo bat euskarazko Wikipedian dialneteko artikuletara doaz, adibidez, mhm. eta bueno, hori kopiatu omen dutela BSS-koak eta orduan protesta. Baina, ez dakit, ni zalantza sartzen zait, ez? Vale. Baliabide publiko bat, espainolez, eta ikusiko dugu orain, sartzen bagara momentu baten, beste hizkuntza batzuetan ere bai, eta euskaraz ere bai. Mhm. E, eta ez alda, hain zuzen Baino ere, berrerabiltzeko. hori da, bai. Eta gero, adimen artifizialaren oinarrian, bueno, aplikazio hauek, eh, dana kopiatzen dute. Eske hala Bai, da, dana hala kopiatzen dute. funtzionatzen dute. Beste kopiatzen dute, eta ekimen publiko espainol batek ezin dio beste Ez dira, ekimen publiko bueno, bati kopiatu. baino ez da kopiatu hitza, nik uste hor kontzeptua aldatu beharko zela. Ze hala funtzionatzen dute aplikazio hauek. Bai, Ez ai dira kopiatzen da, hala funtzionatzen dutela. horri esker funtzionatzen dute, jakintza Claro, guztia bildu dute, hola modu claro, baten, ez zer ikasi duten ez dakigu, baina emaitza bat, galdetzen diezunean zerbait ematen dute, ez? hala da. Eta, orduan, bueno, zalantza horretaz aparte, Mhm. artikula baliatu dugu aurkezteko dialnet, Dialnet, ze vale. da, Errioxako Unibertsitatea, pentsatuko duzu Logroño, nagusikeria hitz egiten dugu hemen askotan Bilbon edo Donostian Bai, daukagun bai. unibertsitate eta giro guapoa eta Logroño ze ardua eta San Mateo jaiak zer beste daukate hor. Bueno, ez. Badago. Daukate hemendik 1000 kilometroko erradio batean dagoen unibertsitate, igual gehiago, dagoen unibertsitate baliabide teknologiko internetiko onena. Begira, Nire iritziz eta beste batzuen iritziz. Eta, bueno, guazen konektatzera, vale, banatuko dut pantalla, ikusi dezagun. vale. Dialnet Eh, webgune bat da. bai, dialnet.unirioja.es, ez dauka, ez da Vale, .com bat edo .es ja. propio bat Mhm. ere ez dauka, eta orduan, dokumentazio zentro bezala gainera, dokumentuak bilatzeko oso sistema simplea dauka, 10 Mhm. milioi dokumentu daude, 370.000 tesi ere bai, eta bilatzea da No, usuario kontua. pila bat ere, eh? Bai, eta segura da termino bat, igual Murtzian ere badago segura bat, baina Claro. segurako jartzen badut, A ver. 37 dokumentu, segurako euskera lehengoa agertzen zait, Mhm. artikulu bat, velocidade ikaragarriarekin, segurako errota eta burdinolak, arkitektura zibila segurako hiribilduan, oso interesgarri izango da, ze, Mhm. bueno, hiri arresitu Bai. bikaina delakoan, klikatuko bagenu hemen, eta hemen ez dago testu osoa, kasu A honetan, begira. batzuetan erreferentziak daude, Mhm. baina, bai, hemen ere ez, no, kontxo. Eh, bai, Bai. batzuk ez daude, baina behintzat referentzia badaukazu, Ta nun bilatu edo nun nun hasi aipatu da. bai, bai, bai. Atzo hiltzen, Euskal Bai. Kulturako eminentzia bat, Josia Zormendi bat bilatuko dut, eta Josia Zormendiri buruzko, izenburuan Josia Zormendi aipatzen duten egileak Mhm. daude, bai, Josia Zormendi bera ere bai, ikusi dezagun, hemen referentzia bat da, bueno, Bai. beste kontu askotan, ematen digu gainera, 73 artikulu aldizkarietan, liburuko artikula 57, 40 liburu bera, moldatzen Bai. baldin banaiz ona, pentsamentu bat gure munduari, bueno, berari buruzko edo berak idatzitako, autore bezala ere klikatzen badugu bi erreferentzia Mhm. bakarrik, baina 2000 urtekoa, 2015koa, velocidade ikaragarrian, Bai, bai, eta bai. hau bezalako erreferentzia bat euskeraz, meritu handikoa, da Uztaro. Gala, Udako Euskal Mhm. Unibertsitateak daukan euskarazko jakintza zientifikoaren Bai. datu basea, eta, bueno, artikulo, eta ondo da dir, baina
benetan Dialnet, bueno, erderaz jakinda eta Bai. erabiltzeko modua, bueno, asko sirismen handiagokoa da, Mhm. bueno, Bueno. oso baliabide interesgarria. Eta kopiatzen dutela, bueno, Wikipediarako egiten duguna da, hemengo referentziak kopiatu, testu guztiak ezin dira kopiatu, baina bai, eta gero, hori irakurtzen duenak artikuluen oinetan eta, bueno, Bai. badaki nondik datorren, eta, Mhm. bueno, Hori. dana txukun egin leike. Eta gerra horretatik zer egitengo da, ez dakit, baina, bueno, behintzat Dialnet ez dezatela itxi. Ez, seguro ez. Eta, bueno, gaurkoan bi albistetxoen errepasoa egin dugu. Software libreari buruz eta Dialnet webgunea Dialnet aurkeztuta. eta AA. Hori bai. Beti, gure Beti, beti, saioetan. beti, beti. Badago zerbait kontatzeko haren inguruan. Ok. Luisio, mila esker. Aurreratzen dugu urrengo astean ez dela saiorik izango, baina bueltan egongo zaretela urrengo. Hori da, egunean behineko denboraldia amaituko da, datorren astean, eta Vale. bueltan irabazleak zorionduz etorriko gara. Oso ondo, Luisio, mila esker eta hurrengora arte. Hurrengo arte, agur! Agur.